Samina Tuteran 22 urteko mutil bat eta 3 haur hil dira gauerdian irudietan duzuen autoa Mejanako ubidera erorita. Herria jota dago, udalak 3 eguneko dolua ezarri eta gertatutakoa deitoratu du. Esperemos que Tudela pueda asumir, sobre todo las familias, este momento tan difíciles como es la pérdida para la ciudad de 4 chavales en la flor de la vida y para las familias pues, de 4 hijos, que yo creo que son unas heridas incurables. Arratsaldeon ongi etorri lur jota daude Riberako hiriburuan Iñaki Errea. Bai, udaletxean entzundakoek ederki ongi islatzen dute Tuteran dagoen giroa. Gauerdia pasa gertatu da ez beharra, gauden tokian errepidetik irten da autoa eta ubidera erori dira. 22 urte zituen gidariak 10, 12 eta 13 berarekin batera autoan zijoazenek esan bezala lur jota dago, saminduta dago, Tutera ezin sinetsi dabiltza. Foruzaingoak ikertzen du gertatutakoa eta antza errepidetik irten denean irauli egin du autoa eta itota hil omen dira guztiak. Han estado viendo el partido, han salido a hacer el recao con el coche y se montaron todos en el coche y por lo que se ve pues volcaron, salieron de la carretera y cayeron al canal. Autoistripu hau ez da egunotan Nafarroa astindu duen berri goibel bakarra zorionez. Itzalita dago Sorauenen astebetean piztu zen bigarren sutea. Bart hartu dute mendean, itzaltze lanetan zauden 3 suhiltzaile arin zauritu dira. Eta adi, iguaiziarekin, garrak berpizteko arriskua handitu baita. Nos interesa tener todo remojado porque toda la parte que nos queda sin quemar está en la vertiente sur. Beste bira bat Josu Uribe-Etxebarria auzian Auzitegi Nazionaleko Forentziak dio kartzelan bertan jaso dezakela minbiziaren kontrako tratamendua. Erabakigarria izan daiteke txostena. Forentziak dio Donostia ospitalean izan gabe Zaballako kartzelan jaso dezakela tratamendua Uribe-Etxebarriak. Dokumentu hau baliatuko du epaileak etako presoaren behin-behineko askatasunari buruz erabakitzeko. Alokairuaren merkatua malgutzeko neurriak hartu dira uda osteko lehen ministro kontseiluan. Ordaintzen ez duen maizterra 10 egun igarota etxetik kaleratu halko du jabeak. Horrez gain, alokairuaren prezioa askatasunez berrituko da. Ez da kontsumo prezioaren arabera ezarriko. Alokairu legearen kontra dago Jaurlaritza salatu duenez etxe jabearen eta maizterraren arteko harremana desorekatzeaz gain, maizterra babesi gabe uzten da legearen aurrean. Merkel Samaras bilera, Greziak euroan jarraitzea nahi duela berretsi du kantzilerrak, Greziako lehen ministroa hartu ostean. Andoni Samarasek bere aldetik, erreskatearen konpromisoak betetzeko denbora gehiago eskatu dio. Anders Behring Breivik, født 13. februar 1979. Ez du inolako buruko gaitzik, Anders Breivikek buru ahalmenak primeran zituela hil zituen 77 persona. Horregatik espetxean beteko du kondena. Zigor gorena 21 urte ezarri dizkiote. Bilboko Aste Nagusiaren eguna handia da eta bilbotarrek jaiaz disfrutatzen jarraitzen dute. Maite Zurikarai. Bai, jaien 7. eguna da, baina nekea ez da nabaritzen, ez da igartzen eta bilbotarrek Aste Nagusiaz disfrutatzen jarraitzen dute topera gaur goizean, areatzan bakailau pilpilerara lehiaketa eginda eta oso arrakastatsua izan da. Arrakastatsua izan zen bezala atzo gauean, jaietako beste klasiko bat itxusien lehiaketa irudi guztiak gerosago ikusiko ditugu. Eta jakin ezazue Bilbon jaiuguna izan arren Arte Ederren Museoa zabalik duzuela. Goiaren erretratu bikainak ikusgai dituzue bertan. Udarekin batera, amaituko diren bilduma interesgarriak daude Euskal Museoetan. Errepasoa egingo diegu, turistentzat ez ezik, etxekoentzat ere amu baitira. Ander, garaipena handia lortu zuen atzo Atletikek. Uste baino errazago hartu zuen mendean Helsinki taldea Atletikek atzo San Mamesen. Esan bezala, Atletikek bideratuta utzi du Europa Ligako kanporaketa Helsinki 6-huts mendean hartuta. Bielsaren mutilak jaun eta jabe izan ziren norgehiagoka osoan. San Mamesen bildutako ikusleek gozatu galanta hartu zuten lehoiek emandako erakustaldiari esker. Ondo bidean, multzoen fasea eskura du Atletikek. Dena erabakitzeke Espainiako Superkopan. Atzo joanekoan, Bartzelonak 3-2 hartu zuen mendean Real Madrid. Blaugranak hobeak izan ziren, baina azken minutuetan Baldes atezainak egindako akatsari esker, merengeak bizirik irten ziren Camp Noutik.
Lance Armstrong bere zazpiturrak galtzeko arriskuan da. Estatu Batuetako dopinaren aurkako erakundea, USADA, ziur da Armstrong dopatu egiten zela, eta hala, haren garaipen guztiak baliogabetzeko eskatu dio UCI-ri, nazioarteko txirrindularitza elkargoari. Armstrongek uko egin dio elegiterik aurkezteari, ez baitio zilegitasunik aitortzen USADari. Gaur egun, abian da.